Charles Bergara makilagilea zendu da 87 urterekin ehorzketak Larresoron eginen dira ostirale hontan. Arratsaldeon ikusentzuleok bizi osoa makilari eskainia errepasoa eginen dugu jarraian Franke Dolosor lankidearekin eta bestalde hainbat mendez Euskal Herrian euskaraz egin diren testu juridikoak erakusteko xedea duen hitza lege erakusketa ibiltaria Baionan ikusgai egonen da otsailaren 9 bitartean departamentuko artxiboen gunean eta Urruñetik ere pasako gara gaurkoan euskara plana aurkeztu berri baitute. Asteragoaz. Urruñak euskara plan berri aurkeztu du herrikoetxeak sustaturik eta oposizioak ere aho batez alde bozkaturik. Iazko aurrekontua 100.000 eurokoa izan zen aurrekontu osoaren 100%, oraingoan ere eutsi nahi diotena. Aurten ez dugu gutiago eginen, ez baita gutiago egin behar mailortan, hori babestu eta bainan gero, ez da sekulan aski, bainan baditugu ere biztan da hainbat arrasta, diru mailan, egoera kontekstua ez da erresa, baina guretzat alere arlo hori garrantzitsua da eta hori behar dugu zinez babestu. Herriko aurren 72 euskaraz eskolatuak daudela nabarmendu dute, eta herriko txoko 15 langile formakuntzan. Mugaz gaindiko lanari ere balio ematen jarraitu nahi dute. Euskaraz josta dispositiboa adibidez, edota uztailaren 15-etik 20 Oiartzun, Bera, Lesaka eta Sarako 14-16 urteko gazteei zuzendutako egonaldi ibiltaria. Euskarari merezi duen lekua berriz maitea, ez bakarrik herriko txemtan, baizik eta plaza publikoan. Eta hori dugu azpimarratu, Euskararen plano hori, ez da bakarrik hemen herriko txean baliatzeko goen zerbitzuen artean, baina ere kanpoan, jane baita gizartean, plazan. Elkar bizitzarako gako gisa ikusten du herrikoetxeak euskara eta 3 helburu finkatu dira: herritarren aldekotasuna, transmisioa eta erabilera guneak garatzea. Hitzak lege erakusketa ibiltaria Baionako departamentuko artxiboen gunera iritsi berri da Euskal Herriko beste enbaixokotan egon ostean. Euskaltzaindia eta Euskal Herri osoko erakundeen elkarlanarekin, hainbat mendez Euskal Herrian euskaraz egin diren testu juridikoak erakusteko xedea du, baina baita mito oker batekin amaitzea ere. Mito horren arabera euskeraz etzen egiten arlo juridikoan, eta konturatu gara Euskal Herri guztietan euskaraz egin dela, bai familia zuzenbidean, bai oinordeza zuzenbidean, bai alkateen arteko harremanetan, bai kontu politikoetan, adibidez orain Baionan ari garela, bai ikusi ditugu Arrangura kuadernoak, Lapurdiko komitateak 1780 urtean egindako testua, Vicenta Antonia Mogelek egin zuen lehenengo testua, Fernando Zazpigarrenak egin nahi zuen gauza bat lortzeko, eta hori euskeraz irakurtzeko, eta bertan egin zen, eta bar, eta bar, eta bar. Bertan aurki daitekeen testu zarena 1952 urtekoa da, Bizkaiko Foru Zaharra hain justu, baina testu gehien sortu duen lurraldea Nafarroa berea da. Eta egia da, lehenengo testua daukaguna, Bernat Etxeparerena, 1954koa ikusten dugu, horia judizio generala horitatzen dela. Gizaldi askotan zehar eta gaur egun arte. 20. mende hastapenean, senperen bertan ikusi daiteken modura, bi eskrituren bitartez. Hazienda lagungarriak, eta lagungarri erabilita gainera sustantibo gisa. Eta ez izan ondo gisa gaur egun erabiliko genduken bezalaz ez da. Eta hori euskeraz egiten da, guk eskritura biek ditugu, bata da Olason eta bestia Urgurin, hoie dira senpereko auzo bi, orduan horrek esan edo guztiek egiten dute euskeraz. Gainera orduan, Difo notarioak egiten duena da, badazpadan, frantzese bere ipintzen du. Arrazoia zindan, frantzesik baino ez dago lako. Ez dago eta ez zegoen ikuspegi ofizialetik. Orduan, berak bazuen arrazoi bat horretarako. Euskal Herri osoan egin diren testu juridikoen lagin txiki bat bezain aberatsa, eta bakoitzak bere nabardurak baditu ere, ari komun bat ere ikusten laguntzen diguna, adibidez,
erakunde juridikoen bitartez. Maiorazgoari etxea pasatu behar zaionean, etxetik zer pasatu behar zaion, bakoitzak du bere berezitasun bat, baina erakunde juridikoa berbera da bai Bizkaian, bai Araban, bai Gipuzkoan, eta baita Lapurdien eta Nafarroa berean ere, eta zer esanik ez Nafarroa garaian. Eta hori ikusten da, historian zehar, bakoitzak ditu bere berezitasunak, baina sustraia, enborra, berbera da Euskal Lurralde guztietan. Erakusketa ikusgai egongo da Otsaiaren 9 bitartean. Astelenetik ostiralera, 9tik 12 arte eta ordu 1:30 5 arte. Gure oraina eta iragana ulertzeko funtsezko erakusketa. Zen erraite dute eta zazpiaren generazioa da, neok ez daki. Charles Bergara, Euskal Makila egilearen eriotzan, 97 urteetan, ehorzketak hortziraluntan, goizeko 10:30 eginen dituzte Larresoron. Charles Bergara zena, makila zalea eta nola, pilota zalea, egiazko plaza gizona, munduan barna ibilia, preseski makila bera eta Euskaldunen izen ona ere munduan barna ezagutarazi ditu. Done Jakue bide bazterrean den familiaren enpresatikia eta bihotzean zuen zaletasuna handia mundu osoan ezagutarazi ditu, begionez ikusten zuen belaunaldi berriak segida hartu izana, una hemen duela 13 urte arekin egin solasak. Hemen Larresoron Charles Bergara ikusten dugu zuen lantegia, makilak iten dutzu hemen aspalditik. Zer da makila, Charles? Makila da, ara, laun bat, zierri launa, zer nahiten alduzu horrekin, zapatzen alduzu gainean, behatzen alduzu mendik asko batean, eta ibiltzeko, zierri laketa. Hene fortuna guzia hemen da barriuntan, eta hori epaituzte somite berroi urte, horreta 10 urte, eta denak zautzen dut. Hemen Charlesen selaruan gaude, ikusten duzue, makilak ez direla eskas hemen, 3.000, 4.000 bat omen dira. Hau beti mispira da, lehenik aitatxin eta belaunetan, eta gero aitaikin, eta maikin. Hemen dena eskuz iten duzu. Dena eskuz da, dena bada lan handia bada, iziarriko lana da, azteko eurran genian, iziarria da. Hau da, bezu, hau, zilaga da. Eta hau da, fulla bat. Eta hartan hartzen du hemengo neurria, eta horko neurria. Hemen igual, horren neurria, horla. Eta behar du, denak behar du, eta eskutan ekilibria izan, xuxen. Pazientzia behar da amozat urte, hoitatu. Hoien koloria beria du, bada segetu txiki bat, goe familian, dila zomite un urte ina, eta hua behiti atxikitzen du, ez da deus pasatzen genian. Oik orduan, Charles, atzo pikatututzu? Atzo pikatutut, zuertiak emanik, atxo bantut, ahantziak, eta ara, batxo meia, jango polita, iziarri polita, ara, ninkotak ikusiutanik eta badauntan. Alfonso XIII eta errege frango eta berdin hartzaina edo laboraria, enetzat berdin estimatzaut eta denetaik, artista anitz. Kantari eta telebistako. Oitaik zer nahi. Nik aldi uziz baut eta gizon bat edo emazte bat, diferenta, eta harrekin inala iteot hitza, jakiteko, ze maite duen, ze nahi lukeen, enetzat bete emesione handia da. Eta hasteko, emaite dutelaik makila, libratzen delaik, ina delaik, behatzo begietat, eta ordean ikuste dut, ean kontenten ala ez, eta hua da ene epamenduk handiena.